Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Hemen gaude, ta poztutzen naiz, ta ziur zure aita ere bai. Ta ze ondo, zelan dihua, zure bufanda txuria. Lauteatu gainean, ilargia erdian, eta zuztuzu, gorotz begira, zure kei eskuetan, putzara bat egin putz, nere gana etorriko da, da berriz izango gara, edo zein herriko kaixetan. Gaurkoan txantreara hurbildu gara, hementxe Demode Quartet eko konpainiako kideekin beraz ikuskizunak eta halako ekitaldiak ez da egiten dituzunak. Joli Pascualena, David Rosco, Mikel de la Fuente eta Iker Ruitzi dugu gurekin. Zer modu zaudete? Ongi, primeran etxean gaude. Lehenik eta behin, aurkeztu ezazue zuen burua, nun sortuak? Ni errotxapeakoa naiz, baina orain Donostian bizi naiz, Ñoñostarria naiz, Donostiarra. David? Ni Urnitarra naiz, Gipuzkoarra, eta Urnitan jaioa eta Urnitan sortua. Mikel? Ni Kolonbian jaioa naiz, Hernanin bizitua 10 urteak arte eta ordutik aurrera hemen Iruñakoa. Iker? Eta ni Iruñakoa eta txantrea. Txantreakoa. Iruña txantrea. Harritzekoa bada ere, haurtzaroko garaiak oroituko ditugu, oraingoan. Eta, lehenik eta behin, holako oroitzapen politen bat bururatzen zaizue? Ni Osaleku politxean bizi nintzen, mendi ondoan, jetetxe baten ondoan baita ere. Eta, nahi gehien gustatzen zitzaidana, mendira joaten txakurrak dituen, oioekin jolastera, animalekin eta naturarekin hor jolastea. Horietan etzako oroitzapen politxenetakoa. Eguraldi ona etortzen zanean, han Urnietan, Hernani aldean, beti familiarekin jute ginean Orumea ibaira, eta pasatzen genituen asteburuak, hor ibaian erreka jolasten, pozutan, bainatzen eta horrela, eta badazkatenik familiko oroitzapen oso politiak. Ni haurtzaro osoa edo, nerabe arte, izan arte, Osasuna entrenatzen duen instalazioetan pasatzen genuen denbora osoa edo asteburu guztiak. Antasoaren zegoen zaintzailea nire osaba zen eta tabernariak ere osabata izeba. Orduan, instalazioak bagenituen guretzat asteburuetan. Orduan, lehengusuekin beti biltzen ginen antzerkiak egiten edo abesten edo. Eta urtero prestatzen genuen aita eta gurasoentzat ikuskizun bat, abesteekin, txikitatik mundu honetan enbilen jakin gabe. Ni antzekoa begiran, nuen ere buruan hori nire lehengusinarekin ere eta prestatzen genituen txikitatik ere koreografiak eta gauzak familiari aurkezteko eta hori. Eta betiko oso gustukoa hori gogoak ikusteko nolako erreakzioa zituzten zuk egiten zenitunean eta ez dakit. Eta txikitan zertan jolasten zineten? Nik mutil kontrakoa edo deiturikoa izango litzateke, espero orain aldatzen ari dela, baina soka, dantza ere, hori egitea, jolastea egitea, seria, telesaiak lagunekin edo ez dakit. Kotxeak eta autobusak eta traktoreak gustatzen zituen pilo bat.
Eta amak eta aitak nire anaiari erosten zizkioten, baina niri inoiz ez, ja, neska nintzenez, eta bueno, nik anaiaren kotxeekin eta hori biltzen nintzen. Ni nahi nuen izan lehenengo autobusera, hemen Iruñako lehenengo bilabesera, hori izan da. Ni txikitan futbola eta horrelakoak ez zizkidan gustatzen. Gurasoak apuntatu ziten judora eta horrelako ekintzetara, baina egia esan ni ez zizkidan gustatzen horrelako gatazka edo burruketako horrelako jokoak ez zizkidan bat ere gustatzen. Eta nire asko gustatzen zitzaidan, eskulanak eta marraztea eta horrelan nahiko jaioa nintzen. Eta egia da, orduak pasatzen ditula horrelakoetan. Eta naiz eta ez izan oso gomendagarria, asko gustatzen zitzaidan plastikoa erretzea. Baina oso gustoka nuen plastikozko gauza txikiak hartu eta erretzea. Claro, orain erretzen dugu. Ja, orain bai, erretzen dugu gauza gehiago orain. Hau bakarrik egin, inork ez zuten, ikusten ez zuten. Bihurriak zineten ala txintxoak, zure kasuan? Txintxoa, naiz eta hori, txintxoa nintzen. Ni txintxoa nintzen, baina banuen nire bihurri kutsu hori oso barruan. Ni plastikoa ez nuen Hor geratu zaizu pikin bat oindik. Igual ez da hemen esan beharrekoa, baina ni plastikoa ez nuen erretzen, baina bai nire anaiaren kilkerrak eta sartzen dituen uretan, habe nola igeri egiten zuten, gero baita ere eulientzako espraiak eta baita ere botatzen noraino irauten zuten kilkerrak, eta gero berriz ere ja hilda zaudenian sartzen dituen bere kutxan berriro, eta nire nahi etatzen zen eta zer gatatu zen nire kilkerrari, eta bastakit, hemen zeon, igual gaizki egongo zan letxua edo zerbait txarra eman zenuten. Antzerki. Egia da, oso maltzurra nintzen batzutan txikitan, bai. Ni oso txintxo, eta arreba ere, nire anaia ez, orduan berarekin egoten nintzen bakoitzean zeo zer egiten genuen. Baina ni txintxo, beraren erroaren gatik. Baita ere, txintxo, oso formala. Zaten ziaten, hemen geldi eta hor gelditzen nintzen. Badituzue eskola oroitzapenak? Denetarik. Bai, egia da txikitan agian oso pentsamendu edo oso politiak, ez? Azkenean herri bateko ikastola batean ikasi nuen eta ginean beti talde berdina, ez? Eta azkenean beti talde berdinarekin egotea badaka bere xarma eta bere gaz politiak, ez? Oraindikan gaur egun nire gelakideen bi abizenak oroitzen ditut, osea, noraino zan genduen erlazioa, ez? Baina gero bai egia dela ja, institutuan horrela ja, egia nintzen futbolzalea, igual gizonezkoen mutilen joku edo ez nintzen oso jaioa, ni egia da kiroletan oso jaioa nintzela, eta baita ere hor hasi ziala pixka bullyinga edo gaur egunain zoritxarrez hain gertuko dugun bullyinga horrekin baita ere izan ditu lan nik esperientzi batzuk, zoritxarrez bai. Baina hemen no, oso ondo. Eta unditzearekin, zer izan nahi zenuten? Ostras. Ni ginekologoa, ni hori oso garbi nekan. Bai, ni oso garbi nekan, baina bai, benetan. Ni ginekologa izan nahi duen, baina beti. Hontan geritu nintzen. Nahi nuen aurra jarraitu izaten eta egiten aurren zergatik egin behar dira orain. Nire burua esaten zuen. Peter Pan. Bai, nahi nuen beti ez nuen ulertu. Nik ez nekien hau profesionala bezala egin behar, osea... Aukera zegoenik. Aukera, bai. Zegoenik ere, ez? Zegoela, ez? Baina ez dakit orduan, ikasi nuen pedagogia ikasteagatik, ikasi nuen magisteritza musikala, lotura pixka bat izateko pedagogia eta musikaren artean magisteritza musikala. Eta horretan ere ibili naiz, andereño bezala, baina ez nekien 30 urte arte, benetan, ez nekien hau, nire gustukoa zela hau. Beraz, horiek izan ziren zure ikasketak, gazte garaian ja. Bai. Eta beharrez, ala bokazioz. Ikasketak? Bai.
titulo bat izan behar genulako. Eta besteok ze ikasketak izan zen dituzten gaztetan? Ni, kontserbatorioan oboea ikasi nuen, eta erdi ziklo arte, laugarren mailan, hor utzi nuen, beste formazioa nengoen ere, eta, sartzen zara honako txar urteetan, edo nola paboa, esaten den urteetan, eta nahi nuen atera eta bai ikasi nuen goi ziklo bat Mariana Sanz, gestio komertziala eta marketinga. Gaur egun galdetzen dut nire buruari zergatik ikasi nuen hori ere, erabaki nuen. Oso ongi saltzen dituzu diskoak. Bai. Oie. Beraz, bokazioz edo ala behar ez zure kasuan? Pixkat, saltzea gustatzen da. Gero ikusten duzu nola ikasi behar den eta ez zitzaidan hainbeste gustatu honako ikasketa horiek, baina hor ditut. Nik banekien artearekin erlazionatutako zeo zer nahi nula egin, batxilgo artistiko ikasi nuen, gero ez nekin edo arte ederrak edo argazkigintza ikasi nuen, ikusi netzela zehazki nik nahi nuena, eta musika, pianoa beti ikasi dut, eta gero erabaki nuen kantuarekin hastea. Eta nahiko txarra nintzenez, esan nuen honi emango dut gogo. Eta azkenean konserbatorian sortu nintzen, eta horri... Beraz, bokazioz. Bai. Eta ni, lanbide heziketan ibili nintzen, eta han elektronika ikasi nuen, baina neria ezan, elektronika ezan. Eta, musika munduan beta ni eskosuina jotzen nuen, eta, eskosuineko ikasketak, erdi mailako ikasketak egin dituen. Eta, orkesta batean ibili nintzen, baita ere, eta, baina... Gaztaro hori, ez ikasketaren mundu horretan, nola bizi izan zenuten gazte garaia lagunekin? Gazte garaia? Aloloko. Errebeldeak zineten? Bai, pixka bai. Rebelde... Ni bai. Zu txintxo, ezta? Ni baita hori izaten kontu hauekin, eta bai hasieran kostatzen zitzaidan, gero sartuta de cabeza, hori kuadria ateratzera, eta honako lagunekin egotera, festetara, baina bai. Besteak baitara? Gazte garaia? Ni apaizen eskola batean ikasi nuen, eta nik nahiko rebelde nintzen, eta ez naiz herrizarekin oso ondo ematen, eta nire itxura ere baitaren ez zen nahiko transgresorea. Urte horietarako, hile berdea ematen nuen, arropa dena hautsita, korroetako martinsaek, orduan. Ni nahiko modositu nintzen, baina gila da barruan banekadan ere errebelde, Biurrikeri puntu hori. Nahiko berozeon, eta egiten nituen oso isiltasunez, baina egiten nituen nire trastakeriak, bai. Igual ateratzen nintzen ostiral baten, ez dakit noako jetara, eta igual igandean bueltatzen nintzen, nola? Deiak egiten nituen etxea izu ondo nago, baina igandean bueltatzen nahiz eta horrelakoak. Ni monjetan ikasi nuen, eta monjetatik pasatu nintzen Irubide Institutora. Beste mundu bat zen, zabaldu zen nire aurrean. Orduan, juergak ere etorri ziren, juerga, eta lagunekin montatu genuen talde bat ere, Denada izenekoa. Hiru kitarra ginen, bajua, elektrikoa eta bateria. Eta hasi nintzen abestiak egiten eta konposatzen oso txarra ginen. Baina dena neskak izan da, asko jo genuen gehiagi, oso txarra ginen, baina, Beraz, zuen ibilbidea jarraitu zenuten, gazte garai horietan, elkartu zineten, bizitza elkartu zizuen, lagoi, hementxe gaude gaurkoan, eta... Gaztaroan jarraitzen dugu. Hori bai. Gaztaroan jarraitzen duzuen, eta bide batez ere gaurkoan bizitza eta lana uztartzeko hobiren bat alduzue, zer egiten duzue zuen denbora librean? Ni ilobekin egotea, hori da gehien gustatzen zaidana, ilobekin egotea, zinemara joatea, noizbenka ateratzea, baina hori noizbenka zaindu behar dugu ahotsa, orduan ezin da ez, nahi genuen bezala.
eta lagunekin egotea, ez dakit. Gauza simpleak, gustatzen zaizkit niri, paseotxo bat, hondartzara joan, gauza simpleak ere. Bueno, ni lanetik anatea eta gero, dakat haude baita, demodekin beste lana, eta gero denbora librean bi seme dazkat, eta beraiekin familiarekin ibiltzen naiz denbora osoan. Azkenean betere berei dedikazioa eman batzaile eta azkaten momentutxoa beraiekin egotea da. Horik esan bezala, simplea da, baina niretzako daukadan denbora libre gutxi hori lagunekin eta bikotarekin pasatzea eta beraiekin gozatzea. Bueno, errepikatuko naiz baita familia, hori egotea edo zinemara esan duten baita gustatzen zait asko aldudanean joatea. Eta kontzertuak ere, baina betiko nolak bizitzen du beste gurekin edo eta hori, eta en plan esan dezakegu friki modukoan komikiak irakurtzea, adibidez, Amerikar komikiak, superheroiak, adibidez. Desberdintzeko zerbait da. Eta zer uste duzue? Bizi lanerako edo lan egin bizitzeko? Bizi lanerako ez. Lan egin Baina lan egin bizitzeko ez da ere. Ez da ere. Ez bata ez bestea. Bizi bizitzako. Izango nuke nik, askotan komplikatu izateaz, musika edo artearekin zerikusi duen guztiak, ez da lana bakarrikan, baizik eta bokazioa da, zerbait berezia da, orduan zure eta horreka bilatzea nik uste oso importantea dela. Adina aitzinera joan ala, bizitzarekiko ikuspuntua ere aldatzen dela esan dezakegu? Bai. Hori beti aldatzen da. Nik bakarrik bizitzen netikan, oraingo nire realitatea oso desberdina da. Ni orain bisemekin nire bizitza beste ikuspuntu bat daka, kompletamente, ez daka zer ikusirik aurrekoarekin. Nik naiz eta realitatea ezberdina ikusi, ikuspuntua nahiko berdintxoa ikusten dut. Txikitan gogoratutan nik uste ez zaidala asko aldatu. Niretzat aldatu da, nire aldatu da zait helburua igual. Ez bizitzaren helburua edo zer nahi duzun, ez? Orain doa igual gauza simpleekin lotuta edo lasaitasunarekin edo hau atera behar da, gauzak lasaitasunez hartzea, ez nahiago dut eta ateratzen baldin badira, aterako dira eta ez dakit. Lasaitasun hori bai lortu dudala. Eta igual lehen, arrakasta izatea, baina zer da arrakasta. Honetaz bizitzea, nik ez dut besterik eskatzen. Honetaz bizitzea eta gustora eta disfrutatzea. Azkenean hori da, zoriontasuna hori da baita, ezta? Egiten duzuna gustora egitea eta arrakasta esaten zuena. Badaude lanbide batzuk igual, arrakastarekin edo famatua horrekin lotura handia dakana, ezta? Baina badaude gure profesioan jende eta jende pila, igual ospetsuak ez dianak, baina hau dakatela da ogi bide bezala, eta ontatik bizi dianak, eta dia, oso zoriontsua dianak, ezta? Guri gustatuko litzaigukela, ontaz bizitzea, zoriontsua egiten gaitulako. Maitiak galdegin zautan, maitiak galdegin zautan, politxan nintzan ez. Begibistako da euskal kulturaren eragina Afrikan. Adibidez, Burundi, buru haundi. Sari, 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 euskal kulturatik ez datozela bakarrik jasa, suina edo countrya, hizkuntza bera ere bai. Baina usia sua bada, kurgatua beroa da. Euskal Herria zoragarria da, Nola eta noiz sortu zen ikuskizun munduan, musika munduan, ez? Mundu honetan, hasteko grina edo kontzientzia?
Bueno, David eta biok elkartu ginen haurrentzako musikaletan, Golden Apple Quartet eta Camping Gas enpresako ikuskizuna. Ikuskizuna zidan bai. Eta casting bat pasatu izan behar genuen, eta hortik atera ginen 4 pertsona, 3 mutila eta neska bat. Hor izan zen niretzat, profesional munduan sartzen nintzen lehenengo aldian, ez? Orduan, eta beti musikan ibili nintzen. Orduan, han ikasten hasi nintzen, interpretazioa eta, bueno, zer zen antzerki mundua, ez? Edo antzerki musikal mundua. Eta hortik ja, banekien ez nuen nahi bakarrik abestea edo kontzertuak egitea, baizik eta zer gehiago eskaintzea. Eta ja bukatu zenean, edo ja bukatzen ari zenean, orain zer egingo dut. Pedagogia ikasi nuen edo magisteritza edo horretara bueltatuko naiz edo saiatuko naiz sortzen. Eta hitz egin genuen David, Patxi, gure zuzendaria eta gidolaria. Eta hirurok eta zer egin dezakegu. Orduan sortu zen Demode Quartet sortzeko ideia. Orduan, gero, ja elkartu zineten taldea. Bai. Hor biginan, oso garbi gendun, laukote bat sortu nahi gendula, ezta? Zergatik laukote hori? Akapela abestu behar genolako, minimo hori. Egia da Golden Apple Quartetetik sortua gehala, edo jaio gineala, pizkatola profesionalki, ez? Orduan, baita lau dira, eta umentzako musikaletan baita lau ginean, eta bueno... Ezagik, naturala sortu zen. Naturalki sortu zen laukote bat sortzea, ez? Eta kapela sortu nahi genitula gure ikuskizunak, ez? Orduan casting batean sartu ginen, ez? Eta Mikel eta Iker azaldu ziren. Zergatik? Demode Quartet izena. Madre fundadora. Bueno, egia da, haiek ja etorri zirenetik, ja jarrita zegoen izena. Eta abesti zerrenda bat genuen, gero ja aldatu genuen denon elkarrekin, baina lehenengo ikuskizuneko kantak, 80 hamarkadako kantak ziren, hor demode jokuarekin, demode, pasau de moda, frantsesez. Bueno, frantsesez eta gaztelaniaz ere erabiltzen da. Demode, horrekin joku bat egin genuen, eta demode, kuartet, Bueno, lau estenatokaen, baina 5 gara berez, eta, 7 askotan, gure bi tekniko zoragarriak, beti gurekin. Eta ze helbururekin sortu zen talde hau? Kontzertu bat baino gehiago eskaintzeko helburuarekin. Eta profesional moduan. Hau da, honetatik bizitzen saiatzen. Zertan zarete bereizgarri? Zein da zuen estilo propioa? Beitu. Beti galtzen digute hori. Eta oso zaila da, esatea guk nola definitzea garen, ezta? Baina, hoen dela 15 bat egun, definizio oso poli bat jarri digute. Gehala, umore polifonikoa. Eta nik uste oso politia da la definizio hori. Egia da, beti galditzen digute, eta beti akapela dokote bat, musika egiten dugula umorearekin, eta batean, horrela definitu ziguten, umore polifonikoa, eta zen dut. Hori bai berreskuratu behar dugula, eta eta galditzen digutenean nola definitzaten, kontzeptu hori igual esatea. 2010an sortu zineten, ez da? Hori da. Bueno, lehenengo ikuskizuna 2010an estrenatu genuen. Eta ordutik gaur egun arte, bilakaera izan duzue, bilakaera nabaritu izan duzue? Adibidez? Bueno, adibidez, hasi ginen guztiok dena egiten, ez? Denetatik egiten edo... Bai arregloak, bai produkzioan, orduan urteak joan ahala, bai bereiztu egin ditugu. Antolatu zarete, ez? Bai, bakoitzak zertan
zer egin behar duen, edo zer egiten duen, edo zer da hobeto egiten duena, ez? Beraz, ekipoa nola antolatuta dago gaur egun? Bueno, Patxi Barko, zuzendari artistikoa eta gidolairia. Gero baita ere 3. pertsonekin eramaten duena, igual erlazioa dauka igual goi mailako pertsonekin edo horrela esan da. Mikel de la Fuente, zuzendari musikala, nik eramaten dut produkzioa eta bueno, enpresarekin lotuta dagoen guztia eta 3. pertsonekin ere erlazioa eta programadorekin eta bar. Ikerrek eramaten du igual teknikoki diren gauzak eta baseak, klaketak eta bueno, hor dena pasatzen da produkzioa. Eta David, osea, nahiko dauka entxaiotara etortzarekin eta boletara, ze, bueno, beste lan badauka, aita da, osea, kriston lana badu berak ja... Badago gaur egun bizitzerik? Momentuz, beste gauzetan ere ibili behar gara, bueno, konpensatzeko, ze badira bilabete batzuk asko egiten dugula, bolo asko, beste batzutan oso gutxi, orduan ez dago estabilitaterik. Baina nik uste dut ja datorren urterako, ez dakit estabilitate osoa, baina nik uste dut ja mai polit batera ailegatzen ari garela. Eta zein izan da zuen filosofia gaur egunera arte eta gaur egun duzuena baita ere? Filosofia. Humorea, ongi pasatzea, lan pilo bat. Ez dakit, beti hori ikuski, nola da, berritzeko nahiarekin, nola da, gauza desberdinak nabarmentzeko taldea bezala ez, edo demode seilua. Finkatzeko, edo hori. Ez dakit. Eta ze musika mota eskaintzen duzue? O gustatzen zaizue abestia? Oso desberdina, ez, Mikel? O igual musika loa? Bertsio asko oso ezberdinak egin dugu. ACDC-tik hasita Mary Poppins egitera, osea, beraz, gustatzen zaiguna beti gure estiloa edo hor nabarmentzea. Eta nola aukeratzen da errepertorioa? Bueno, segun ze kasutarako, adibidez ikuskizunetarako, jolek esan duen bezala, lehendabiziko ikuskizunetarako, 80. hamarkadako abestiak gehien bat hartu genituen, 2. ikuskizunerako EPA izenekoa euskal abestiak ziren, beraz hartu genituen euskal repertoriotikan gehien gustatzen zitzaizkigun abestiak, eta 3. hau musikalei buruz denez, musikal importantenak hartu genituen. Zerri ematen diozue prioritatea? Humoreari, abestu behar duzuen musikari, badago prioritatearen bat edo etortzen zaizue burura gauzak eta hasten zaret horrekin? Dena pixka lotuta joan behar du. Lotuta joan behar du, bata bestearen eskutikan. Eta hor badugu musikakin egiten dugun lana, eta bai gure zuzendariak Patxi Barkok duen ideiarekin, hor saiatzen gara beti aman komunean jartzen. Entsaioen antolakuntza, nola izaten da? Zenbat egunetan gelditzen zarete eta bar? Minimo saiatzen gara astean behin minimo. Gero zeo zer importantea edo ezberdina prestatu behar baldin badugu, geratzen gara. Baina egia da gero etxean, badago lanpila etxean egiteko. Eta hori bereziki montaiak egin ditugunean bai egon denbora gehiago. Zen montaia 3. adibidez kristona izan dana, egon ginen hilabete urtarria osoa adibidez, edo ez dakit egunero. Hori da, gero ja ikuskizun bat prestatzeko, hori denbora... Edo estrenorako, hilabete bat edo hilabete eta erdi, JK, grabazioetan ere, azken ikuskizun honetan, pantaila bat eramaten dugu, 7 bider laukoa, eta han agertzen gara gu, grabatuta, pertsonaia ezberdinekin, eta bider lau, orduan bakoitzak, lau pertsonaia ezberdinak egiten ditu musikal bakoitzean, 4 batera.
bakoitzak bere historiarekin, eta... Zenbat alditan garratu behar izan zenuten? Pila gainera. Abendua urtarrilean. Eta bizkuntzetan, ze baitara, hirugarren ikuskizun hau baitara egin genuen dena erderaz, esketxak eta abestiak, eta bertsioa, euskarazko bertsioa, dena esketxak euskaraz, eta baita ere, abestiak joli Aiora Zulaikarekin moldatu zituen denak euskarara. Beraz, ikustezekezue El Rey León euskaraz, Jesucristo Superstar euskaraz. Ezin zan bi bertxotako inungo imaginik berreskuratu. Osea, egin martzian, euskarako bertsioa eta erderazko bertsioa. Osea, egin barzan dena duplikatuta. Pelikula bat grabatu. Lan ikaragarria, ez? Kristona. Horrela bukatu. Abendua urtarrilean egin zian grabaketak, askotan arropa oso gutxirekin, kriston hotza, neguan, hori. eta ikusten imaginak eta ze polita, baina... Jesucristo adibidez. Gogorra atzean Jesucristo bakarrik. Jesucristo Superstar gurutzatuta gaude, bakarrik, horrela, ia biluzik, horrela, oinutxik, gero ninfak egin genituen, eta gainera lehenengo egunean, eta laringitis jota, gainera hotxi gabe nengoen. Kristono hotxarekin. Askotan, atzetik dagoen lana, ez dela ikusten, baina pena merezi izan zuen. Publikoa ikusten du. Baitza arro gaude. Eta zer da motibatzen zaituena normalean aurrera jarraitzeko mundu honetan? Inkonstientzia. Batzutan bai. Esaten duzu, orain pentsatzen duzu, orain olako beste batean sartuko nintzake, uste turrengoan nahiago pixkataritxeago izan. Eta lauak berdintxoak zarete edo kontua da bakoitzak bere berezitasuna duela. Bai, oso desberdinak. Baina guztitarako, baina desberdinak ea denetan hori da. Denetan, ahotxean, nortasunean baita. Denetan. Eta gero talde bezala taldeak ze ezaugarriak ditu. Bueno, taldean baita Patxi Barkok baitare ikuskizunarako baitare hartu zuen norberaren nortasuna pixka bat eta eskenatokian, bideokatuen zuen. Eta eskenatokian ikusi dezakezuna da pixka bat, gure nortasunak pixka bat exageratuta baino, bai ondo harrapatu gintuen. Eta ze zailtasun dituzue? Bueno, akapela besteko oso exigentea da akapela besteak, orduan eskatzen duena da kontrola, nola proiektatzen duzun, nola proiektatzen ari den ondokoa, zu ez pasatzeko edo ez makal geratzeko, bai. Abestia zegoen norden nola abestia. Ez da bakarrik afinatzea, afinatu egin behar da pilo bat, baina ez da bakarrik hori. Erritmoa... Koordinazio lana, ahots bakoitza bere ahotsa da, osea, ez dakazu inungo babesik, biluzin zaude. Osea, bajoa da, tenorea da, eta dazkan koloreak edo egin marritu marrazkiak, behak egin marritu, ez dakar inungo apoiorik edo beste batean, eta gau Mikelek komentatu duna, betare intensitatea betare nola kontrolatu zuriak eta zuriak. Hortaz gain, gero esketxak egin behar dituzu, orduan bestia bukatzean, zure pertsonaia ez galtzeko, mantendu behar duzu pertsonaia. Bakarrik hori eta bestietan ere. Bestietan ere badago askotan ere honako gauzak gertatzen dira bestietan, gure pertsonaiak ere gertatzen ezkio gauzak, edo dantzatzen dute, edo mugitzen, eta orduan dena lotuta dago. Superkoordinatuta. Ez da ura hartzeko momentu bat. Ez daukago denbarari, dena da pa. Eta gien zure pertsonaia badago energia askorekin, zaude igual 10ean, eta beste du behar duzuna dago 2 batean. Orduan, egon behar zara, aktinarekin 10 batean, eta botxarekin egiten, ezta? Eta hor, pixkat eskizofrenikoa da. Oiek agian zailtasunak edo, eta erraztasunak ere? Erraztasunak. Nik uste dut, beti publikoari gustatzen zaiola. Eta, naiz eta gu igual, segun txarra esan dudan, eta jendeari gustatzen zaio. Orduan, zeo zer badugu, jendeari ailegatzen zaiola, eta ikuskizuna funtzionatzen da, gurekin edo gu gabe. Egia da, hasten da ikuskizuna eta funtzionatzen da. Eta ze erronka edo asmoak dituzue, etorkizun luze edo motz baterako baita ere? Zer erronka daukagu, hasi gara gauza ezberdinekin,
ikuskizunekin jarraitzen dugu, eta honekin, claro, inbeste kostatu zaigu montatzea, azken hau, zen ikuste dut, bueno, luzatuko dela, eta hori egiten dugun bitartean, ze nolako gauzak egin ditzakegun, baina ezberdinak. Eta igual ez akapela, ze akapela egiteko, beste ikuskizun bat, 2 urte igual hartu behar dugu. Orduan igual, ahora, momentu honetan nahi dugu igual beste gauzekin, igual aurrentzako musikalekin hastea edo gauza ezberdinak egitea. Bueno, baitare egin dugula 3. ikuskizun hau, da guretzako musikala handi bat bezala, ezta? Pantaila handi batera ematen dugu eta baitare honen bertsio txikitu egin dugu baitare. Edo zein lekutara moldatzen gara, hori ere bilatzen dugu. Bai, antzoketan egin dugu, gure ikuskizunek ikusi dira antzokietan, ikusi dira herriko plazetan, ikusi dira frontoietan. Ze leku bereziak etortzen zaizkizu adibidez buruan, bizpairu leku horrela espezifikoki? Bereziak. Eske leku bokotza berezitasuna da, kagia da. Madriloa esan da, igual bereziena, Kubakoa, Fabrika d'Arte Kubano, ez da bakarrik Kuban egoteagatik, baizik eta lekua ere Fabrika d'Arte Kubano espazio bezala oso espazio berezia da. Olio fabrika zar bat da, oso handia, disiplina ezberdinak sartzen dira, eta aldi berean, igual areto batean musika dago eta beste batean antzerkia, esposizioak, denetarik dago. Oso leku berezia da. Bueno, berezitasun ez da baita edo burgi, ez kontrastean egon ginen hori Madrilen ostiral batean teatro bankian, horrelako teatro hori sasokutxun ez bestea, eta batera burgi, Almaria egunera, Kriston festa, kalean, eta oso gustoa ginen, oso ezberdina. Oso ezberdina. Eta batzuetan, ametxe egitetik, errealitate bihurtu arte, zuen kasuan, zer bihurtu da errealitate? Nik ez nuen espero olakorik egitea, igual hasi ginenean, ez? Eta 3. musikal, ikuskizun hau, kristona da, oso gaizki dago ni esatea, baina, ez da zure pertsonaia bai, esan dezake. Egia da. Orduan, ez dakit, ez zen amets bat, baina ez nuen espero. Eta taldearen ametsa? Ez dakit. Pues honetaz bizitzea, ongi bizitzea, hori bai. Bai. Hombre, ez gara kesatuko, ez? Egia da, baditugula emanaldiak. Baduzue anekdotaren bat, talde bezala? Ni horretzen naiz, nola da, beti berbera, Astigarra da gure lehenengo bolo horietako batzuk Astigarragan. Bai, hasieran. Hasierako lehenengo ikuskizuna, eta hor ginen, ez dakit, beti batzutan ibiltzen zera alduzun bezala, edo askar horiago montaia egiten, eta uste dut horietako egun bat izan zen non azkar dena, montaia eta egun hasten gara laia. Gauza da, baditugula bakoitzak gure lekuak, dena azken batean hori, baditugu gauza bagara leku horietan, gero gertatzen dena gure pertsonaien artean, eta ikuskizun osoan zehar. Eta horretan, normalean, Mikel, Joli, Iker, ni, eta kasu horretan, Mikel Espinoz zegoen, oraindik. Baina, sartu ginen, ja, hasieratik ilunean, eta alderantziz jarri ginen Joli eta biok. Enteratu gabe. Bai, hemen hasi zen, eta nik normalean hasten naiz, eta nabaritzen dut, filan gaude, orduan nik ez dut Joli frentez begiratzen, baina nabaritzen dut hemen dagoela. Eta kasu horretan esan nun, zer gertatzen da, zer dago hemen arraroa, eta nik, ostras, Joli, zertik handago Iker nere ondoan, ez da? Orduan hasi ziren, okerrena izan zen urrengoa. Ze konturatu ginen, justu abestia, ni, adibidez, abestia hasi eta zer egiten duten, eta bada, gaineraz parra egiten baita ere, ze, hasi ginen parra egiten. Eta gau begiratzen, eta hori hasi ginen, Mikele gainera kablekin, eta orduan... Kablekin bueltak ematen, eta gero eta, korapila txuagoa. Hasi ziren, korapilo bat egiten, orduan, etzenekien nortzegoen non, ze mikrofono zein norena, eta
Eta nola irten zenuten hortikan? Enaiz horitzen, baina igual nik uste dut txaloka hasi zirenean, ez? Igual... Egon ginen uste dut gero denboraldi batean hori kentzen, eta horretan baita ere bota genuen... Bueno, baita ere ostiko bat, ze hor, gure bajoak baita ere biola jotzen zuen, ez dakit nor izan zen, baina norbaitek ostiko bat jozion biolari, lurrera erori zen, eta bai, abestia hasten zen jotzen biolarekin, eta biola pianoarekin erabat desafinatuta zegoen. Eta bueno, eskerrak humorea eskaintzen duzuela. Horretan zegoen dana. Eta uste dute, aproposa da. Hori prestatu da. Bada espada ez dago errepikatu. Etortzen dut, azeran jola soil bazen, haragiaren gozean, mila mozkorren azkena. Bakaidazu, baina orain gontan ni naiz, babes eskeda korrena, fideltasunaren aingura. Aldatu naiz, zurekin pentsatzeak, odola irakiten dit, ezintasuna dakarkizu gabe. Gizartearekin konprometituak izan bargara? Izan behar garen, bai, noski. Hemen bizi gara eta gertatzen den guztiak eragitzen gaitu edo ez dakit nola esan, orduan. Natura zaintzen dugu? Zain beste. Uste dut zaindu behar dugula oraindik gehiago. Nola kontzientzia gehiago izan eta... Bidaiatzea gustuko duzu? Bai. Nora joango zinateke, olako urrutiko leku espezial batera? Islandiara. Zergatik? Lasaitasunan gatiran, isiltasunan gatiran, iruditzen zait horrela izan behar duela. Ez dakit zeo, baina horrela imaginatzen dut. Egun bateko ateraldietan, hondartza ala mendia? Egun bateak bilak. Hondartza edo mendia, bai. Hiria edo herria? Hiria gustatzen zait pilo bat, baina gero eta gehiago herria eta isiltasuna eta lasaitasuna gehiago gustatzen zait. Herri txikia edo herri handia? Edo hiri txikia edo hiri handia? Hiri handia gustatzen zaizkit. Bartzelona edo Madrid eta olakoa gustatzen zaizkit, kulturalki askoz aukera gehiago dituzulako eta mugimendu gehiago dagoelako. Baina gero eta gehiago herri txikiak eta lasaiak gustatzen zaizkit. Mitozalea zara? Bueno, bai, ez dakit. Gustatzen zaizkit zen mitoa edo, bai. Sukaldari trebea? Bizitokiak eman dezake bizipoza? Bai. Lasai eta ongi egoteko leku sekretu bat? Sekretua baldin bada, ezin da kontatu. Ezin du kontatu. Ongi eta lasai egoteko egoera bat? Ez dakit, parran, huergan, ez dakit. Irakurtzeko liburu bat? Las intermitencias de la muerte, Saramago. Pelikula bat? Asko daude. Baina horrela, erromantikoak. Abesti kutxun bat? Ironik, Alanis Morissette. Ze leku du euskerak zure egunerokotasunean? Wow. Ez dakit, ditu lehenengoak. Niretzat lehenengo ditut gauza asko lehenengoak eta bat izango litzateke lehenengo gauza euskara. Nola gustatuko litzaizuke izatea mundua? Hemendik 50 urte barru. Pertsonek ez pentsatzea bakarrik norberan, baizik eta ondoan duela. Harremanak lantzeko modua gaur egun, gazteen artean, helduen artean, aurren artean ere, hirietan eta herrietan uste alduzu egokiak direla? Denetari dago. Badago, asko aldatu da, harremanetarako bideak edo sareak, oain baita ere, teknologia asko tartean dakagu ez, harremanetarako, eta gila da,
gauz asko galdu ditugula aintzinarekin edo hain dela urte batzuk atzeraka begiratzen bali badugu, asko galdu dela. Bueno, ohitu bako gea. Zoriontsu izateko errezeta bat. A ber, bakarrik inporta diren gauzei erreparatzea. Demode Quartet, 4 hitzetan. Ez dakit, familia. Poza. Musika. Lanbide bat. Demode Quartet, zuzeneko bat. Dum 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 kadum Aska gaitesan. dum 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 kadum dum dum bai, zindagizu, ez dizun kadum dum esanetan, zaude ziur, ezin izango zaitu galaztu inoiz, aitortzen du, izan zarela hemen bizitzaren honetan, baina orain maitia lehen baino lehen, aska gaitezan. Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du.